1937garren urteko apirilaren 25ean hiria erraustu zuen bonbardaketaren 80garren urteurrena dela eta, Eibarrek Gerra Zibilari buruzko hainbat jarduera garatu zuen apirileko azken astean. Eibarko Udalak Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta Gogora Institutuarekin batera gauzatutako egitarauaren egitasmoa orain dela 80 urte gertatutakoaren memoria historikoa bizirik mantentzea izan da. Que tenemos que ser capaces todos de hacer reflexiones mucho más profundas que son la conmemoración de los actos, que están muy bien, sino sentar unas bases de convivencia capaces de conseguir evitar que estas cosas vuelvan a pasar, ¿no? Y un poco, por lo menos la apelación que quería hacer yo desde lo local, ¿no? Es decir, cada uno desde su espacio, pero desde lo local, ser capaces de crear bases de convivencia suficientes para que cosas de estas o parecidas no vuelvan a pasar, por lo menos en nuestra ciudad, ¿no? Y que eso sea extrapolable al país. Eta Eibarrek Gerra Zibilean jokatutako papera, bai gudariek eta bai milizianoek, emakumezkoak, bai familiak, jokatutako papera Republikaren alde, eta Republikan zehar Eibarrek erakutsi zuen sinismena Republikan, nik uste dut gero ordaindu egin zuela, ez? Eta alde hortatik, hori ere oroitu egin behar dugu, alegia ez dala kasualidade hutsa, hura ez zala gertatu Gerra Zibilean gertatu ziren beste hainbat sarraskire mordo horien artean beste edozein izango balitz bezala, baizik eta Eibarrek baduela errepublikaren aldeko simbologia politiko ideologiko hori, ez? Gogoeta eragin behar du. Memoriak indarra baldin badu eta potentzialtasun osoa garatuko baldin bada, da gertatu den guzti hori ezagutzera eman bai, baina gertatu den guzti horren gainean balorazio kritiko bat egiten badugu. Eta kasu batzuetan autokritikoa. Hau da, indarkeriak ez du inoiz elkarbizitza bermatzeko urratsik ematen, elkarbizitza apurtzen du, arazo berriak sortzen ditu, eta beraz ez da inoiz, sekula, edozein egoeretan ere inoiz ez da bidea. Memoriak beraz eragin behar du gogoeta. Noski egia azaleratu behar da eta egiarekin batea gogoeta. Apirilaren 25ean tranpantojo bat inauguratu zen Egogain kalean Hotel Unzaga plazaren parean. Labaderokua gerra babeslekua zegoen bertan, baina bonba batek jo eta babesan bilan gerturatutako dozenaka pertsona hil zituen. Apirilaren 25etik bertatik, hiri ibilbideak eta gerraren eskenatokiak biltzen dituen Gerra Zibila Eibarren doako aplikazioa deskargatu daiteke ere. Egun horretan bertan, Koliseo antzokiak oso hitzaldi interesgarria hartu zuen Gerra Zibilan aditu nagusienetako batek eskainita. Juan Pablo Fusi, historialari eta Madrideko Unibertsitate Konplutenseko katedratiko emeritua. Arrakasta itzela izan zuen bete egin zen Koliseoan emandako hitzaldiak. Bueno, Eibar es una de las ciudades guipuzcoanas de más tradición, primero liberal, siempre progresista, en algún determinado momento socialista y desde luego también en un momento republicano. Eibar, como creo que muchísima gente sabe, fue una de las dos ciudades que la República consideró como ciudades ilustres de la República, Eibar y Jaca. Eibar porque fue la ciudad que proclamó la República a primera hora de la mañana del 14 de abril, cuando no se sabía qué iba a pasar en ningún otro sitio. Un ayuntamiento muy significativo su composición, puesto que eran de 18 concejales, 17 eran republicano socialistas. Esa tradición republicana, liberal, socialista, obrerista, la mantuvo a todos los rasgos, años de la República. La Revolución del 34 tuvo también un impacto particular en Eibar y fue muy importante el que, digamos, para el fracaso de la revolución, el que la Guardia Civil pudiera hacerse con la situación en Eibar, y luego permaneció, lógicamente, en el bando republicano hasta el último minuto, en la ofensiva ya general de Franco en el año 37 sobre Vizcaya y la línea del Deba, pues Eibar está en primera línea de fuego. Se combatió con bastante dureza en los montes cercanos a Eibar, donde había quedado detenido el frente y que fue pues uno de las, digamos, de los puntos sobre los que se volcó más cantidad de fuego y una ofensiva más dura por parte de las tropas llamadas nacionales, las tropas de Franco, y se produjo finalmente pues el desbordamiento de esa línea en la última semana de abril del 36 y la caída definitiva de Eibar. Koliseo antzokian bertan, baina apirilaren 28an, Eibar 1937, 80 urte hitzaldi dramatizatua eskaini zen. Jesus Gutierrez historialari eibartarrak, Nerea Arriola biolinistak, Biraka dantza taldeak, Koro gazteak, Keska dantza taldeak, Lekim animazioak, Itzamnak eta herriko antzezleek hartu zuten parte emanaldian. Hurrengo egunean, Eibarko gerra aurreko planoa marraztu zen Clarionez Huntzaga plazan eta gauean Eibar 1937, 80 urte hitzaldi dramatizatua ikusteko aukera egon zen berriro oraingo honetan Huntzaga plazan. Harmailak bete zituzten ikusleez gain, Eibarko udalaren webean streamingen bidez ikusi ahal izan zuen pertsona askok ere. Cielito Musika bandak kontzertu berezia eskaini zuen apirilaren 30ean Koliseo antzokian. Gerrako filmetako soinu banda ezagunak eta Eibarko himnoa interpretatu zituzten. Baita bonbek erraustu ondoren basakeriaren aurkako sinboloa bilakatu den Gernikari omenaldi bat ere. Egitaraua ez da amaitu. Udaletxeko patioak Gervasio Sánchez argazkilari eta kazetariaren Sarajevoko argazki erakusketa hartuko du maiatzaren 20tik ekainaren 20ra. Eta ekainean azkenik Mikel Ayestaran kazetariak hitzaldi bat eskainiko du.